aurten amatxik dio, ez dela berriz etxean geldituko. Aurten denak joango direla. Mertxek, oraingoan bai, lortu du ekaineko igande hori jai hartzea. Katalunian gertatutakoak ikuspegi aldarazi die Karla eta Juanjori. Gaur, herritar ahaldunduak dira. Aspaldiko ametsa bete eta Alpetan izan zen 2014an. Aurten beste amets batekin kateatuko da Axun. Ni bai, gizakatean izan nintzen eta albiste on badaukat zuri esateko. Ekainaren 10ean berriz edo lehenengoz, eskua emango diogu elkarri, erabakiari. Herri burujabea izateko, orain, inoiz baino gehiago, etorkizuna zuzara.